izan da esperientzia bat bastante gogorra, baina bastante politxa. Azkenian sartze izue hor leku batean ez zaudela itxitxa, zauzelako aire librea, baina hori be itzen da zuk zure buruan asko pentsatzia, da zure burua be geixo ezagutzia, da gainera zauzen lagunekin harreman oso estua itxia. Nik ikusten neban nerekin zagoan jendia ni baino askoz be potenteagoa zala, da orduan niretzat amaitziak ez da, suposatzen hau pena bat, azkenean zauzelako bizitzen gauzat nahi duzula azkenera arte bizi. Baina ni oso posik hartu neban, bueno, posik, ondo hartu neban, da asko gustau jatan esperientzia. Duelua izan zen nahiko txarra, baina bueno. Hasi ziranean niri emoten denbora danean immunitatea esaten eban, azkenean ez dabe aldatuko, niri emango deste eta niri emango deste eta orduan azkenean unifikazioa helduko naiz. Da oso politxa, horre bai usten dizu lehenengo partia, ekipoko partia bizitzen eta gero partia individuala bai aldozula bizi. Azkenean zure buruak esaten baldin badau ez do nahi hemen egon, zua ezara fizikoki oso portento fiziko bat izan, baina buruak esaten baldin badizu etxera, zure gorputzak ez dau aurrera jarraitzuiko. Badau jendia prestatzen dela eta urtietan zihar dagoela saiakerak itzen, eta ni lehenengoan sartu nintzen eta listo. Bai, nik uste dala gauzat nahi baldin baduzula bizin bezula, porque bestela geldituko zara horrekin. Bai, bastante aspergarria da. Azkenean kamarak ez dauzuekin 24 ordu. Daukazu denbora asko denbora oso librea dela, da azkenean ez dakazu ezer. Dakazu zure laguna, lagunakin berbain da listo. Gainera ez dozulako jaten ez dakazu energiarikan, osea gu gehixenetan lo egoten ginen. Baina gauzia da esati zutenean lurretapatxi bat bihiru, adrenalinakin dana azten dozu eta joaten zara probara a tope. Gero igual bukatze dozu proba eta zauz lurrean etzan da ezin zara mugitu, baina proba garaian bat bihiru eta dena kanpora. Ondo pasau dut programa ikusten, igual da ikusi dotelako ni nauelako, da ikusi dut emozio espezial horrekin, gauza espezial horrekin de zu egon zara eta baina bestalde bai ikusi dut pizkat urduri, ni bizi dut hau, baina aber telebistan nola ikusten da, aber jendeak zer esaten dauen, momentu baterako. Gero niak horretaz kanpo nere bizitza, nik uste dut jakin bia dela bebai separa, bori. Zu jaten zara la debatera momentu baten, itxeo zure papela oin bia esuna, da gero ja, los pies en la tierra eta jarraitzu zure bizitzakin.